Titulua teknologia digitalak herri bizigarriak eraikitzeko lana burujabetza eta etorkizuna. Badu ambiziotsua da titulua bera. Ni bi klabe emango ditut eta da lana burujabetza eta etorkizunaz hitz egitea dela asmoa, batez ere eta ezain beste teknologia digitalez. Teknologia digitalak badielako errealitate bat aurrean daukaguna, guk ere erabili eta sortzen duguna, baina oso ondo aipatu denez aurreko solasaldian, gure bizitzak gehien determinatzen dituzten teknologiak, askotan ez dira teknologia gogorrak, baizik eta teknologia biguinak. Hau da, gure antolaketan, ez, eta guk gure bizitzan bai lanerako, burujabetzarako edo etorkizuna eraikitzeko dauzkagun teknologia biguin horietan oinarritzen delako benetan egin dezakeguna edo egiten duguna. Orduan, asmoa da hori, burujabetza lana eta etorkizunari buruz hitz egitea eta zuei ere hitza ematea nahi baduzue. Orduan, hasteko Maitenari eskatuko diot bere burua aurkezteko, ni ere aurkeztuko naiz, kontestua emateko eta hasiko da. Vale. Bueno, ni Maiten Aurreta Bizkaia naiz, Oiartzungoa. Eskura Mobile Kooperatibako kidea naiz. Eskura proiektua 2011 urtean hasi zen, unibertsitateko lehiaketa batetik sortu zen, 2 emakumek irabazi zuten beka batetikan, eta bueno, guk egiten duguna da aplikazio mugikorrak, industriari begira gehien batez ere konektibidadeari lotuta. Gaur egun 4 bazkide gera, 4 bazkidetatik 3 emakume, gero sartuko gara, neba ez dute debate horietan, desmaskulizazio teknologia, ez? Eta horixe, eskuraldetik hori, ez nahi sartuko gehiago. Aterako dira. Ni Beñat Irasu egin naiz, Talaios Kooperatibako bazkide langilea, berez ere teknologiaren garapena, formazioa eta sozializazioa dedikatzen den kooperatiba bat, ni naiz ez programatzailea ez ezer, ni nekazal ingenieria naiz berez, baino, bizitzak eraman gaitu hemen jotera gaur teknologiaz eta hitz egiten. Errenteriarra naiz ere, eta hori naiz kooperatibista eta errenteriarra, igual nire bi identitate nagusiak ni garrantzia handia ematen diet biei, eta gaur alde batetik hori ere lotzen saiatuko gea. Guk hori ez, Talaios Kooperatiba sortu genuen 3 lagunen artean, gaur egun 9 lagunek lan egiten dugu, teknologian eta ekonomia sozialaren sustapenean, teknologia libreen eta ekonomia sozialaren sustapenean esango nuke. Eta hor aurkitu gea, eskurako lagunekin, Oiartzuarra izan arren, lehenagotik ez nuen harremanei berekin, eta orain, teknologia eta ekonomiari esker, bai, eta posten hau, eta azkenean hori delako, gure jardunean ere garrantzia handia daukan gauzetako bat, eta da, ekonomiaren, teknologiaren ikuspegi ezberdina daukagun pertsona eta kooperatibak erakundeak elkarrekin lanean jartzea eta hori ez, interkooperazioa lantzea. Agian hain gutxi egiten den gauza ez, industrializazioan, ekonomian lehiaz hitz egiten da batez ere, guk bereziki interkooperazio eta elkartasun harremanak landu nahi ditugu, bai ekonomian eta teknologian. Eta hori, pixka bat ere, gaur egun egiten dugu, baina hori da, igual etorkizunera bereziki proiektatu nahiko genukeen kontuetako bat. Gure kooperatibak ere, Olatuko izeneko sare batean saretuta gaude, elkartasun sare batean, elkartasun ekonomikoko sare batean, non enpresa ezberdinak elkartzen gean, baina ikusi dugu beharra beste proiektu bat egiteko, da hor ikusten dezuten text proiektua, eta bain ulertuko dezute zergatik azaltzen dugun, eta zertan dagoen lotua lehen egin ditugun, industrializazioa eta merkataritza eta untzigintzarekin ze lotura daukaten, nik uste baukate lotura, saiatuko geha adierazten, baina igual Maitenari eskatuko diot text zer den azaltzeko. Bueno, text pixkat sorrera baino lehen esplikatu nahi dut pixka bat nondikan gatozen, gure lan egiteko modua eta horrik ulertarazten du zergatik sortzen den text. Gu Eskura Kooperatiban oso langile gutxi gea, kooperatiba txikia gea, eta guk aplikazio mugikorrak egiten ditugu, eta hori ondo egiten dugula pentsatzen dugu, baina teknologian
arlo ezberdinetako teknologiak behar ditugu. Adibidez, web zerbitzuak eta egiteko, Talaiosekin edo beste. Beti harremandu gera, gu proiektu bat oso gutxitan egin dugu gu bakarrik, beti beste kooperatiba edo beste erakundeekin saretzen gera eta elkarlanean egiten ditugu proiektuak. Ez bakarrikan ez daukagulako gaitasunik, batez ere gu bakarrikan, igual behar batzuk ez ditugu ikusten, edo, azkenean, bat baino gehiago osatzen duten talde batean, proiektua berazgarriago izaten da, eta azkenean sortzen dira proiektu batzuk oso interesgarriak, Orduan, gu asko elkarlan horretan beti saretzen ginen, enpresa berdinekin, eta ikusi dugu beharra, gure artean, nukleo hori edo, elkarte bat egitea, nun gero enpresa handiei esan dezagun guretzako askotan zaila da sartzea edo lehiatzea, hemen ikuste ditugun tekniker eta laguntza europeoak eta hortara sarbidea zaila izaten da, guk nahi dugu euki gure atzean sare bat eta berme bat nun eskuragea baino atzetik daukagu Talaios, daukagu beste Alaiondo hemen dago oiana baitare, badaukagula hor enpresa sare bat nun guri eusten gaitun, asko gustatzen zaigun esaldia da, sarea duenak ez dauka erortzeko beldurrik, Eta horregatik sortu genuen, horregatik sortu dugu, sortzeko prozesuan gaude, ja bigarren kurtsoa egiteko bilela daukagu datorren astean. Eta hori da, behar komunak ditugun elkarte batzuk, erakunde batzuk batu gara, behar horiei tresna komun batzukine aurre egiteko, ez bakoitza juteko beraldetik, Eta, Texau Torrekuan kokatu dugu, zergatik nahi dugu horretan indar hori eukitzea, edo Torrekua hor dagoen eraikin badan, gu hor kokatuta hor egiten dugulan. Eta, pixka bat beinatek igual esplikatuko du zergatik nahi dugu kokatu Torrekuan, Azkenean, aipatu dira, aipatu da gure herriaren evoluzioa zein izan den, askotan astutzen zaigu 1980tik onerako historia kontatzea, historia hurbila kontatzea, batzutan errez kontatzen dugu, asko eskertzen dian gaur pilatik hasiet, untzigintza eta industrializazioaren inguruko hainbat detaiez ez nekizkinak, nahiz eta gaia interesatzen zaiten, baina uste dut gaur egungo historia kontatzeko, historia oso hurbila kontatzeko askotan arazo gehiago ditugula, edo askotan arlo politikora jotzen dugula eta ekonomiko ez dugula kontatzen, eta errenteria herri desindustrializatua da, eta hori gero eta lehenago onartu gu kolektiboki ere hobeto erantzungo diogu etorkizunari, hau da, errenteria ez da herri industrial bat, nahiz eta ez dakit fisonomia, eraikuntza fisonomiak eta hori erakutsi ezaken eta papelera zentroan egoteak hori erakutsi ezaken, hori residuala bihurtu da gaur egun ja. Eta hori ez bagea horretaz konstiente, ezingo dugu gure etorkizuna ere eraiki, Orduan, desindustrializatuta gaudenez eta ez daukagunez garapen ekonomikorako politika endogeno bat gaur egun, hau da, errenteriatik ez da planteamendu ekonomikorik ateratzen momentuz, eta hori da gaurko gaia ere, guk uste dugu digitalizazioaren eta ekonomia digitalen erauntzi honek, erauntzi bat da, gure bizitzetan eta gure ekonomietan, badula toki bat errenterian ere. Eta horregatik guk gure jarduna, gure kooperatibetatik egiten duguna, eta gure elkarlaneko harreman horiek kokatu nahi izan ditugu Torrekuan, errenteriko, erdigune historikoan, edifizio historiko batean, horre badulako ere nolabaiteko, ez dakit, planteamendu politiko bat ere, guk nahi dugu ekonomia digitala egin, ekonomia digitala elkartasunean oinarritua eta ez kompetentzian oinarritua, nahi dugu egin, herri desindustrializatu baten alde zaharretik. Horrek ez du, esan nahi denak izan behar dugunek, herri desindustrializatu horretakoa, baino bai nahi dugu erdigune berri bat kokatu, eta hor Euskal Herrian teknologia eta teknologiaren garapen ekonomikoa beste modura ikusten duten eragile eta langileak horretara, erreferentzia berri horretara bideratzea. Hau da, erreferentzia berri bat sortu nahi dugu, ez dugu esaten sortua dagonik, nahi dugu sortu. Etorkizun hori
ere, ez, nahiko genuken etorkizun desindustrializazioak ekarri digun ez etorkizun hori alde batera utzi eta saiatu behintzat guk nahi ditugun etorkizunak eraikitzen. Horrek esfortzu handia eskatzen du eta hortan sartuko gea joan solasaldian orduan hasi baino lehen jarriko izuet zen 3 elementutan lan egingo dugu. Burujabetza, lana eta etorkizuna. Horiek dira 3 zentroak orduan. Burujabetza hitz egiteko Alaiondoko lagunek egindako bideotxoa jarriko dugu 2 minutu eta erdin esplikatzen duna teknologia burujabetza zer den, gure ustez oso kontzeptu garrantzitsua etorkizuna eraikiko badugu. Galdera bat lehenago edo gero? Zer da, TEX elkarte bat. Kooperatiben elkarte bat, kooperatiba eta ekonomia sozialeko enpresen elkarte bat. Gero txarteltxoa pasako dizut eta gero zabalduko dizut. Informazioa aterako delako, hitzaldian. TEX sarea sortu dugu. Teknologia libreak ekonomia sozialaren ikuspegitik sortu, sustatu eta saretzeko. Burujabetza teknologikoaren bidean pausoak emateko. Baina zer da burujabetza teknologikoa? Merkatuaren gainetik, herri eta komunitateek teknologiari loturiko gaietan erabakiak hartzeko gaitasuna izatea da. Ekoizpen edo erabilera teknologikoaren inguruan, nork bere politikak definitzeko aukera izatea, alegia. Horrela, herritar guztiek teknologia libre, seguru, bizigarri eta kulturalki egoki baterako eskubidea izan dezaten. Teknologiaz edo internetez hitz egitean sarri aipatzen da lainoa hitza. Ez da kasualitatea. Lurrean ez dagoenaren inguruan ezin baita eraiki. Teknologia ordea lurtarra da eta 3 osagai ditu nagusiki. Azpiegiturak, hardwarea eta softwarea. Ikus dezagun zer den bakoitza. Azpiegiturak bereziki sarea errepide moduko bat da. Gure gailuetatik besteekin konektatzea ahalbidetzen diguna. Azken urteetan 11 mugimendu sortu dira gure herrietan sare ireki eta neutralak eraikitzeko. Guk eginezean, korporazio handien sareak erabili beharko ditugulako besteekin konektatzeko. Hardwarea berriz fisikoa den hori da. Ukitzen duguna, ikusten duguna, eta modu justu jasangarri eta burujabean ekoizteko zailtasun handienak dituena. Saiakerak egin dira tresna teknologiko propioak sortzeko, baina horretarako baliabide ekonomiko handiak behar dira. Zailtasunak zailtasun, arlo honetan ikuspegi burujabearekin lan egin daiteke, ekitea da kontua. 3. osagaia softwarea da. Alegia, teknologiaren garuna izango litzatekeena. Gauza bat edo beste egiteko aukera ematen diguna. Sistema eragiletik hasi eta aplikazio txikienerainoko tartea da softwarea. Bada duela urte batzuk softwarea ere privatizatzen hasi ziren. Horri aurre egiteko sortu zen software librearen aldeko mugimendua. Eta honen ondorioz sortu dira GNU Linux sistema eragilea eta gaur egun ditugun software libreko aplikazio guztiak. Baina hau ez da teknikara mugatzen. Software libreak inspiratuta Creative Commons lizentzia libreak ere jaio ziren adibidez. Baina osagaietatik haratago burujabetza teknologikoak etorkizuna pentsatzeko eta eraikitzeko modu berriak jarri dizkigu mahai gainean. Ekoizpen molde berri baten aztarnak. Eskala txikietan oinarrituta, berdinen arteko harremanetan eta bereziki ondare komuneko ezagutzan. Zu ere ezinbesteko nodoa zara burujabetza teknologikoaren bidean. Etika eta ekite berriak biak beharko ditugu ibilbide honetan. Jarrai dezagun, elkarrekin garatzen. Bueno, hau da bideotxo bat egin duguna, hau da bideotxo bat egin duguna, azkenean guk TEXetik eta gure kooperatibetatik eta torrekuatik egin nahi dugunaren oinarrian dagoelako teknologia burujabetza, baina askotan ere oso kontzeptu abstraktu eta konplexu bezala agertzen da, kostatzen zaigu askotan esplikatzea, bakoitzak gure ikuspuntutik edo esplikatzen dugu eta saiatu gehan nolabaiteko sintesi lan bat egiten hori azaldu ahal izateko. Oinarri ere hartzen du, azkenean, Euskal Herrian elikadura burujabetza ari garenean, elikadura burujabetza berehala ulertzen da. Hau da, igual politikoki eta sozialki garatua dagoen estrategia eta praktika daudelako, nahiz eta
arazo asko izan, ez? Baina elikadura burujabetza, ez? Hau da, guk elikatzeko askitasuna izatea alba da gure herrietatik. Hori da elikadura burujabetza neurri batean, esaldi batean azalduta. Teknologia burujabetza ere behar dugu, benetan gure etorkizuna eta gure bizitzak eraiki nahi baditugu gure kapazitateetatik. Askotan teknologiarena bigarren plano batean gelditzen da. Oso ohituta gaude beste eremu batzutan burujabetzari garrantzia ematen, arlo politikoan izan daiteke elikadurarenan ere zorionez, nolaiteko ulerkera edo handitzen doa eta hor iparraldeko prozesuei garrantzia handia eman beharko geniek horretan, baina teknologia burujabetzarena esango nuke bigarren plano batean uzten dela, nahiz eta Euskal Herrian badagoen gaitasuna, baina esango nuke gainera modu okerrera doan eszenario batean gaudela. Hau da, burujabetza teknologikoa gero eta garrantzia gutxiagoa duela esango nuke, eta hori ja kezkagarria da. Hala ere, lehen atadien hainbat kontuerekin burujabetza garrantzia dauka, baina zentratzen joateko Maitenari galdetu nahiko nioke, burujabetza teknologikoa arlo konplexua izan da ere, egunerokoan zertaz ari garen. Egunerokoan, benetan gure bizitzak eraikitzeko elementua baldin bada, baina zertaz ari gea hortaz aritzen hitz egiten dugunean. Zuk san dezun bezala pixkat atzera nola do joan, pixkat kontestuan jartzera, nahi dela urte gutxi enpresa askok zerbitzariak bere enpresan bertan zeuden, beraien ordenagailu handi horiek, eta hori danak ja desagertu dira urte gutxitan. Hor sartu dira korporazio handia, bai Google, Microsoft, eta horazkenean datuak orain zerbitzarian ordez, edo disko gorretan, edo denak genitun buruan ditugunak, dela urte gutxi zeuden guzti horik, orain lainoetan daude, baina lainoak zer dira, lainoak azkenean beste batzun ordenagailuak dira, lainoa ez da existitzen. Lainoak beste ordenagailu batzu dira, eta dira korporazio handi hauen lainoa. Zure datuak orain Drive erabiltzen badugu, eta egia da korporazio handi hauek egin digutela, gauzak hain errez, klik batean edo bi kliketan, nire argazki guztia ditu goian, edo nire dokumentuak goian. Inkluso ja ez ditut sortzen eta gero igotzen ditut, ja sortzen dira goian. Orain gaur egun daun belaunaldiak ja ez du ezagutu disko gogorrean gordetzea bere gauzak, ja zuzenean Googleen gordetzen ditu, ez? Eta hori oso sartuta daukagu, oso errexe egin dute, ez? Oso errexe jarri digute hori den egiteko. Baina horre pixkat nik uste gelditu behar degula eta hori pentsatu behar degula, hori zergatik izan behar du horrela, datuak gureak dira. Zerbitzari horietan datuak daudenean, orain pilpilean dagoen eztabaida bada, zergatik eskoletan jartzen ari da Googleeko portatilak, Chromebook hauek. Ja txiki-txikitatikan daukate datu horien kontrolak, gainera usteituzte musutruk usteituztela portatil horiek, ez da musutruk, gure datuen truke izaten da dana, ez? Lehengoan hitz egiten beinatekin, elikadura burujabetzanekin simila egiteko ez, zergatikan jangeletan Coca-Colarena, ez? Ez dute Coca-Cola ematen, ez? Hori oso sartuta daukagu, ez? Eskoletan Coca-Cola zergatik ez da zerbitzatzen jangeletan. Eta hori inorrek ez du, denak gaude kontra, ez? Edo denak ikusten dugu hori ezinezkoa dela, nik uste honekine pixkat sartu behar degula buruan hau, bai, zergatikan Google, ez, egon behar du. Coca-Colaren adibidearekin aratago joan da, ez? Ez da zergatik Coca-Cola aukeran usten den, edo ez da usten, normalean, ez? Eskoletako jangeletan ez dago Coca-Cola. Estatu batutan bai. Eta estatu batutan, toki batzutan gaina, Coca-Colaren edariak bakarrik egon daitezke jangeletan. Hori da azkenean teknologiarekin gertatzen dena gure eskoletan gaur egun. Korporazio handien teknologia batzuk bakarrik erabili daitezke eskoletan. Eta gero, hori elikaduran aberrazio bat iruditzen zaiguna, teknologian, gure bizitza normala da. Ni badiez, nire semen eskolan, esaten badiate orain Coca-Cola edo beste olako bat sartzen dutela jangelan, nik uste guraso gehienak aurre egingo genukela. Baina bain esaten dutez, Googleeko Chromebookak erabiliko ditugu. Eta hor, ez da ezer esaten, ez? Nik uste hemen hor dakagula kriston atzera, ez? Eta hor neutraltasun faltsuaren ideia ere, hau da, eskolan esango bali dute, ez? Utziko diegu aurrei beraiek aukeratu ezaten, ura edan edo Coca-Cola edan jantokira sartzen dienean. Hori ere aberrazio bat iruditzen zaigu.
Baina ez zaigu aberrazioa iruditzen udaletxe batek esatea ez, ni jarriko dut eskura Google edo software librea herritarrak aukeratu ezala. Hori ere aberrazioa da, berdin hau da. Edo teknologia libreen alde egiten dugu, herritarrak diren teknologien alde komunalak izan daitezkenak edo herritarren jabetzakoak izan daitezkenak, edo ari gara gure bizitzak korporazio handiei gero eta gehiago irekitzen. Hau da, ez dut ezer berria esaten, gure bizitzaia irekita daude, korporazio handiei neoliberalismoan gaude. Baina, baditugu elementuak ez, elikadura burujabetza ulertzen dugun bezala, teknologia burujabetza ere, da, ez, kapitalismoa eta neoliberalismoa gure gorputzetatik ateratzeko bide bat. Bai, eta kontzeptuak oso zailak dira, eta herriari oso urrun bilitzen zaizkion gauzak dira. Horregatik tekstetik nahi deguna hori ez, alduntze kolektibo bat, eta hau dana, eztabaidan jarri, eta hau dana, modu batean ulertarazi, eta mahai gainean jarri batez ere. Pixka tekstetik hori. Eta hori, errenterian lurreratu behar genuke, eta nun ez, eta zerk eta nork egin beharko luke hori. Bai, hori da. Ez, teknologia burujabetza hitz egiten dagoenean gure erronkoetakoa den bezala ideiaren sozializazioa, eta bideoa hortik doa, baina, hainbat eragileekin gauza asko egin beharko dira, praktiketan ere, orube bat eraikitzen hasi beharko gara, eta hori da nolabait guk planteatzen duguna etorkizunera begira, torrekuatik, errenterian egitea, baina baita ere Euskal Herriko beste dozein tokitan, edo mundukoan, baina pixkat lokalizatuz ere, tokikoak ere garrantzioa duelako teknologia burujabetzan. Eta hor, aurreko hitzaldian atera den bezala, industrializazio eredu konkretu baten, hau da, industrializazio kapitalistaren oinarrian egon den bezala komunalaren galera bat, komunalaren galeratik dator industrializazioa neurri handi batean, eta hor sortu dien dispositibo estatu liberala eta barra aipatu direnak, gure ustez burujabetzak ezinbestekoa du hortik ateratzea. Hau da, estatu liberalaren edo merkatu logikaren zentralitate horretatik ateratzea. Eta horretarako bestelako instituzionalitateak sortu beharko ditugu, alde batetik, baina bestelako ekonomia eredu bat egin beharko dugu ere, ez? Eta hor, herrira etorriz, guk uste, eta hau da, gaurko jardunaldian horri batean ere hori da, asoziazio bat bilatu behar dugu, teknologia garatzen dugunen artean, teknologia erabiltzen duten herritarren artean, teknologia ere erabili eta sozializatu beharko luketen udalen artean, edo teknologiaren inguruan eta beharren identifikazioan lan egiten duten UEU bezalako erakundeen artean, ez? Eta nik uste teknologia burujabetzak behar du instituzionalizazio berri bat, eta instituzionalizazio berri horrek izan beharko du publiko, komunitario eta kooperatibo. Hau da, lotu beharko ditugu teknologia burujabetza egiteko herrietan horrelako asoziazioak. Baina gero gauzak eginez, hau da, ez da plano teorikoan ustea, zerbitzariak aipatu ditu. Lehen normala zen, bakoitza bere ordenagailutxoa edo enpresako ordenagailua izatea zerbitzaria. Orain dena, externalizatu edo liberalizatu da, hau da, galdu dugu gure datuen kontrola. Hori berreskuratzeko nola inbarko genuke? Individualki, bakoitzak berea eginez, jendea egiten duna. Hori ere bide bada. Baina edo kolektiboki. Eta kolektiboki nola? Kolektiboki izan daiteke datuen eta teknologiaren jabetza hori kooperatibizatuz, hau da, enpresa egituren bitartez, izan daiteke ere eremu publikotik bultzatuta, hau da, zergatik ez ditugu herri bakoitzean zerbitzari publikoak herritarren datuak eta herri horretan mugitzen den datu fluxuak gordeko dituztenak, eta zergatik ez ditugu herrien artean saretzen. Nik hor bai sinisten dut horrelako egituraketa batek behar dula tokira jetxi, hau da, herrietara jetxi, eta herrietatik egin ahal izango dela. Zailagoa ikusten da momentu honetan adiez, gaur egun daukagun estatu egitura autonomiko honetan, adiez, autonomiatik egitea. Autonomia, adiez, Eusko Jaurlaritza erabat kooptatu daukalako korporazio handien zerak, sareak. Orduan, horrela iritsi beharko genuke, baina nun hasi gaitezke eraikitzen horrelako harremanak herrietan, eta guk teksetik eta teksen inguruan, torrekuaren inguruan sortu ditzakegun harremanetatik saiatuko gea hori egiten.
Ez dakizuek ikusten dezuten beste praktika posibleren bat herrietatik egin ahal izango litzakena eta logika honetan sartuko litzakena. Interesgarria izango litzake, aipatzea ikusten badezute. Baina, bueno, nik adibide bat bota dut, askoz gehiago izan daitezke. Horretarako ere bai ez, lana beste modu batera antolatu beharko da, hau dana egiteko. Eta zein garrantzi du digitalizazioak etorkizunean, lanetan, errenteriatik ikusita, nola antolatu beharko genuke, zein erabaki hartu, digitalizazioaren erauntziak nahi ez ditugun bideak hartzera murrizten ez gaitzan, ez? Bai, azkenean, bigarren blokera pasatuz, burujabetzaz, gero nahi bazute, edo bukatzean ere hitz egingo dugu, baino burujabetzaren arloan ezinbesteko elementua da lana, eta pertsonek egiten dugun lana. Esan nahet, beti utzi dena beste batzun esku, hau da. Gaur egun lana ulertzen dugu, lana esaten dugunean, normalean soldatapeko lanaz ari gara. Eskerrak ekonomia feministak hori pixka bat konplexuago bihurtu duen, eta lana modu zabalagoan ikusteko gaitasuna irabazi egun, baino burujabetzaren ikuspegitik oso garrantzitsua da ere lanaren burujabetza. Hau da, etorri daiteken burujabetza proiektuetan, herri honetan etorkizunean beharko ditugun lanpostuetan, lanpostu horiek aldela burujabeak izan daitezela ere. Hau da, burujabetza estrategia batean egiten badugu eta guk digitalki egin nahi ditugun proiektuetan, espero dut gero eta proiektu handiagoak, zentratuagoak izatea, baina horietan egiten den lana ere burujabea izatea. Langilek izatea, beraien lanaren erabakietan zer esana, beraien lanaren jabe izatea. Eta ez izatea soldatapeko harreman bat historikoki gertatuen bezala, bereziki esango nuke industrializazioaren ondoren. Zeren horra aipatu da ere, industrializazioak ekartzen duen gauzetakoa da lana ulertzea soldatapeko lana bezala. Eta lana indispentsablea bihurtzea, soldatapeko lana indispentsablea bihurtzea gure bizirauterako. Irutzen zaigun gauza ez, noski, lana ez baiztu egiten, nola biziko, soldatapeko lan bat, soldata bat ez baiztu jasotzen, nola biziko gara etorkizunean. Zergatik ez dugu galdera egiten eta zergatik ezin gara bizi soldatapeko lan bat gabe. Hau da, pertsona bezala zergatik ez daukagu eskubidea bizitzeko, soldatapeko lan bat ematen du. Galdera eroak egiten nahi zela, baina oso galdera berria dira, berez? Oso konzeptu modernoa da soldatapeko lan erabat zabalduarena bizi ahal izateko. Orduan, pixka bat, ez desakonduko zen, hau bai da, el tema, eta segurazki, sortu dugun edo ezberdinen artean sortzera goazen humanitate digitalaren gunean gaietako bat izango da digitalizazioak lanean duen eragina. Zen, bakarrik hitz egiten da lanaren desagertzeaz. Hor ere historian aipatu da teknologia, ekonomia, segun nola zegoen, lan batzu desagertzen ziren, beste batzuk agertzen ziren, orain ere horrelako prozesu baten erdian gaude. Lan askoren desagerpenaren aurrean gaude. Eta ze gertatuko da, kapitalismoarentzat, hau da, gaur egun daukagun ekonomiarentzat beharrezkoak ez diren pertsona horiekin. Hau da, lan asalariatu bat jasotzeko eskubidea ez duten gero eta pertsona gehiagorekin. Erantzuna da, debaklean aurrean, irtenbide individuala. Formatu zaite, zu, enpleagarri bihurtu, eta bar. Hor kokatu barria, edo planteatu behar dugu teknologiak ere baduela gu denak hobeto bizitzeko aukera ematen duen komponente bat lan gutxiago eginda denok. Hori ere ematen du, utopia, gaina ez utopia zentzu txarrean, esan du hori, baina ez. Hori da teknologiaren bitartez, eta ez naiz teknologia digitalez bakarrikarik lortu beharko genuken helburuetako bat, denok gutxiago lan eginez, hobe bizitzea. Eta teknologia digitalak ere hor kokatu beharko genituzke. Nola egiten dugu teknologia digitalak izan daitezen, gu denok hobeto bizitzeko esparru bat. Eta horrek, ni ju naiz, baina, bueno, niretzat,
galdera oso garrantzitsua, baina hori egunerokoan egiten dugu, eta hori ere erakutsi nahi dugu, eta Maitenari, zen askotan justo honetaz hitz egin dugu, baina gaur egunean, hori ez, galdetu nahi diot, beraiek ez, lan burujabe hori egiterako orduan, zerekin topatzen diren, errealitatean. Zein ikuspegi duen eskurak, zein eredu sustatzen da teknologiaren munduan eskurak ikusten ez duna, eta lehen atera den galdera bat ere horrekin lotuta, zein toki du emakumeak ez guzti honetan. Zeren nik gauza desan, hemen industrializazio garaian ere, lehen esan da ez, zure interbentzioan gizonek ez egon, orduan emakumeek lan asko egingo zuten, bestela, mundua ezen bizi, hemen ezen inor biziko. Hau da, horren inguruko, zuraski daturik ez dago, orduan, horren inguruko ez, jakintza ere komplikatua. Industrializazioan, manufakturaren industrializazioan ere, emakumeak izan dira lan gehiena egin dutenak seguraski. Hemen errenteriako ez, eredu industrial ez, manufaktureroan, emakumeak izan dira eskondu arte behintzat, lanpostu gehienak edo asko kubritu dituztenak. Eta gaur egun emakumeak ez, digitalizazio prozesu horretan ze esparru du. Bueno, nik zure aterrizazio eskatingo dut. Eskuran egia esan, gure lanaren burujabetza horretan, egia da, guk bizi dugu eskura, gure bizitzeko modu bat bezala, eskura niretzako hirugarren seme bada. Eskura niretzako pasioa da, nik oso gustora egiten dut lan, gure proiektua da, eta hori da ez egiten diona pixka bat bizigarria izatea gure lanpostuak, ez ni beti deni pentsatu dut, nire lan jarduna izan behar du zerbait gustatzen zaidana, zerbait pasioa, nerea, eguneko ordu asko hor dijoaz, ez orduan, ze hori baino garrantzitsuagoa, ez? Gurea izan, gure pasioa jarri hor, guk hor egiten lan, guk erabakiak hartu alizatea gure lanetan, azkenen soldatapekoa balin bagea, ez? Azkenen, batek esaten dugu hau egin behar degula, eta egin behar dugu, eta jazta. Baina proiektua elkar banatzen badugu langile guztion artean, lehen esan bezala, eskuratik aparte eta laiosek hartzen badu parte proiektu batean, proiektua ja aberasgarriagoa da, baina eskuraren barruan denak balin badaukagu zer esana proiektu batean, hor proiektua azkenean buelta pila bat emate ditu eta azkenen bihurtzen da kriston proiektu politia eta denon proiektua batez ere denak sentitzen dugu gurea dela, ez? Orduan giroa, azkenin bizitzeko modu bat bezala ikusten dugu, ez? Eta eskura berezikin ikuste dela kasu arraroa, ze ja bi emakumeak sortu zuten enpresa teknologikoa da. Bidean traba eta baita gauza onak aurkitu ditugu, aurkitu geha emakumeekin esaten ole zuek, ez? Benga aurrera honekin, zaila da ikustea, baina baita ere ikusi dugu igual gu bakarrikan, igual bi pertsona bi emakume joan bilera batera, eta esan, solo venís vosotras? Eta holako gauza asko, ez? Eta bai, zein gehiago behar dugu, ez? Eta hori importantea da, eta eskuran saiatzen geha norbait sartu behar dugunean beti emakume izaten, eta tekstetik ebai ez dugu hildo nagusi bezala jorratu nahi desmaskulizazioa, batez ere nahi duguna da guk egiten dugun jardunetan gaur bezala beti emakumearen figura horregotea, ez? Elkarrizketa balin badago emakumea, junber balin badano batia emakumea izatea, ez? Gaur biharko emakumeak ikustea teknologian ere referenteak emakumeak direla, ez? Eta pixkat hori genero aldetik, ez? Eta gero lan aldetikan etortzen ari dara estatu batetikan eta geozta gehiago hemendikan eta geoz eta gehiago bultzatzen dana Euskal Herrian batez ere da startup modeloa, ez? Startup modeloa da, guazen inbertitzea enpresa batean, proiektu batean, diru pila bat sartu, eta gero proiektu hori desagertzen da, diru bat hor gelditu da, dirua jun da, jendea gelditzen da kriston pufuarekin, eta hortxe gelditzen da. Azkenean badago Silicon Valley hori komentatzen zenun azukor, jendea dago bizitzen kalean, pila bat, enpufatu dalako goraino, eta orain dago, ezer gabe, diru guztia gutzi dulako, eta eskuran eduki ditugu lau kasu, eduki ditugu bezeroak startup, ez, modelo hori edo inbertsio modelo horietan
sartzen diranak, eta justo izan dira bezero bakarrak ordaindu ez digutenak. Proiektua desagertu da, ez daukagu dirurik, cerramos el chiringuito eta impagos. Eta batzuekin konfiantza handia egin genuen, sinistu genuen proiektu horretan, eta beraiek gelditu dira bigazte, Bizkaiko bigazte, 60.000 euroko pufoarekin, eta hor daude, kamarero bat, bestea ezakize, eta azkenean ez dira bere proiektuen burujabeak. Azkenean egiten dutena da hor, inbertsioa sartzen da, inbersoreak behar dutena da, hor, venga, etekina dirua emaiazue, ez dateratzen, eta hor gelditu dira beraiek pufoekin, inbersoreak ja, bueno, ez dira harturatzen, eta beraiek orain daude, bankuko hipoteka hartuta bankuarekin, eta hortxe. Bakoitzak, lana atera nahian, eta hori da ez dirako buru jabe ez, bere jardunaren buru jabe hori ez, eta hori bai aipatu nahi dut, ze hori asko ikusten da teknologian. Eta hori texetikan, bai, mai gainean jarri nahi dugun gai bada. Eta ari horri eutxiz, ez nola egiten da startup ereduaren kontrako beste eredu bat, ez, landu teknologian zen, hegemonikoa da eredu hori eta eredu hegemonikoen kontra egitea, zaila da. Baiten da egunerokotik eta gure bizitza proiektua sortzetik egiten dugun horretatik hori da ere ifrentzua ez, startup ereduari, hau da, startup eredua azkarra eta aberastea. Guk ez dugu azkarra aberaztu nahi dugu, ondo bizi luzaroan. Eta guk eskuran esaten dugu, gure meta da, diru bat, ja jarri dugu, hau irabazten dugun momentutikan, nahi duguna ordu libreak. Eta albalin badugu astean 4 egun lan egin, hobeto, berdin kobratuaz. Eta teknologia erabili horretarako, ez? Teknologia jarri gure menpe, guk hobeto bizitzeko. Eta jazta, hori da gure... Eta teknologiaren garapena egin horretarako ere. Eta nolabait ere lurraldetu, ez? Eta da, pasatzen naiz azken blokera, etorkizuna zari ganean zertaz ari, ez? Ez gai, ni oso, eta hemen gauden asko oso zientzia fikzio zaleak gara, ez nahi zai zea kotxe galariei buruz, noiz baita eukibarko ditugu, ez? Ja eukibarko genituzke, ez da gertatuen bidean. Baina, ez nahiz horretaz ari, zein da etorkizun desiragarri bat, gaur egun denak ondo bizitzeko, ez? Guk nahi dugun tokian lan eta bizitzeko aukera onak ditugun orubeak izatea. Eta hori da, errenterian gaur egun daukagun arazo handienetako bat, zen desindustrializatutako herri bat gara, eta estensio egiten dut ere oarsoaldera, nahiz da, desberdintasunak egon herrien artean, baina oarsoaldera eta beste Gipuzkoako beste eremu batzutara hor ikusten Zumarragara eraman daiteke berdin edo Irun aldera, eraman daiteke Donostiaren inguru guztira eraman daiteke desindustrializatutako eremua gara, garapen ekonomikorako estrategia propio hori gabe. Eta estrategia propio hori gabe esatet, ez dagolako estrategia bat aparenteki, baina ez dagoenean estrategia bat edo ez da ezunean identifikatzen propio bezala esan nahi du beste norbaiten estrategiaren menpe zarela, eta nik hor bai kritika bat egin nahi diot, daukagun eredu turistifikazioan eta terziarizazioari lotutako ereduari nun oarsoaldea beste behin Donostiaren menpeko bihurtzen den, eta ez dut ezer Donostiaren kontra, baizik eta ari naiz gehiago Donostiaren hiri ereduaren kontra, turismoan eta aurreratutako zerbitzuetan oinarritutako eredu bat horrek kalte egiten dio oarsoaldeari, eta ez naiz ari ere lurraldeen arteko kompetentziaz, ari naiz gehiago kohesioaz, hau da, lurralde batek aberaztu behar badu, beste batek aberaztasun gutxiago izango du eta dependiente izango da, eta gu, oarsoaldea gaur egun, izan garenak itsas industria, itsasoan bidai, askotan segurazki modu prekario eta tamalez bidaiatu behar izan degunak beste lurraldetara, edo lan egin deguna oletan, modu oso kondizio txarretan, edo industrian ere lan prekarioak izan ditugun, baina pixkanaka lortu egunak aberaztu gabe, behintzat ongizate eremu sozial bat lortzea, gaude kondenatuak prekarizazioa. Hau da, gaur egungo eredu ekonomikoa kondenatzen gaitu oarsoaldea eta errenteria bezala prekarizazioa. Hotel eta turismoko langileak izatera, edo zaintzako langile merke izatera.
hori nahi dugu Oarsoaldean, Errenterian, ez dakit, ezin dugu kontzientzia pixkat hartu zer nahi dugun, ez? Eta netzat hori da klabetako bat, ez? Eta hori gaur egunetik hasi behar gara, eta horregatik ja pixkat amaitzeko eta azken solasaldi saioa egiteko Maiten ari nahi dio galdetu, hori ez, beak bere pertsonatik, bere kooperatibatik nola ikusten duen hori garatu ahal izango dula Oarsoaldean, Errenterian, edo Oiartzunen, ez du Oiartzungoa zehalako, eta hori ez, zerronka hori lortzeko eta zein amets edo dituzuen. Nik bakarrik esanik egia esan hemen nire eskualdean lan egitea eta egiten dudan jarduna eukitzen etzako lujoa dela, eta nik uste hori mantentzearekin, baina egia esan lujo bat izango litzakela torrekua bihurtu badezakegu ez, teknologia, modu honetako teknologian, ez, ekonomia soziala eta teknologia libreetan aritzen diren erreferentzi puntu bat, baldin badugu, ez, eta ez izatea beti Miramon, eta horko enpresa teknologikoak beti daude Donostian, eta horreta bihurtu da azkenin logela, azken hemen dago, lota etortzen da, baina lana dena Donostira, ea bihurtu ezakegun torrekua, erreferente batean, teknologian, gure buru jabetzan, lan egiteko beste modu bat erakutsi badagoela, eta horretan jarraitzearekin, nik uste lujoa dela. Eta ez dugu askotan esaten, baina lujoa da, bainat, gorka, oianakin eta bideo egitea, eta hortan jarraitu da dugula. Eta ni bainatik galdetu ez, eta herri eta bizitza bizigarriak posible izango dira Errenterian, aurrean dugun etorkizun distopikoarekin. Ez behar esan duen bezala nik desioa berdina da, baina horretarako bat hartu behar dugu garapen ekonomikoaren ardura guk, eta guk esatetenean ez dut esaten modu individualean, zen hori ere dauka gaur egunak, hau da, guk modu individualean soluzionatu behar izatea arazoak. Joango nitzake lehen aipatueten, instituzionalizazio berri horretara, kolektiboagoa dena, udal batek, kooperatiba batek edo herriko elkarte batek, gauzo elkarte batek elkarrekin lana egingo duten horretarako, bizitza bizigarri horiek lortu ahal izateko, ez? Niretzat hori da klabetako bat, instituzionalizazio berri hori, beste bada ere, merkatu logika batean funtzionatu beharrean, azter dezagun teknologia digitaletatik, gero hori pasaiteke beste esparrutara, baina teknologia digitaletatik ere, gure herritarrek, gure lurraldeek zein behar dituzten, eta garatu ezagun teknologia digitala horretarako behar horiei erantzuteko. Hori da niretzat ere klabe handietako bat. Guk hemen baldin baukagu gaitasuna teknologia digitala gu garatzeko gure beharrei erantzungo dietenak, hor izugarrizko nolabaiteko etorkizunerako giltza edo atea irikitzen dugu. Hori, ematen du oso aspirazio zeak eta oso txikia gara momentu honetan hori egiteko, hau da, daukagun arazoaren dimentsioa oso handia da, eta gure sujetua nolabait oso txikia, orduan horrek askotan baldintzatzen gaitu pentsatzean, ezin degula pentsatu etorkizun horietan, nik ez, pentsatu behar dugu etorkizun horietan, baina gero egunerokoan, torrekuan edo, gure herrietan kokatzen ditugun beste proiektu eta ekimenen bitartez, ara egin barko dugu bidea. Bide hori egin daiteke, nik uste gure asmoetako ateksen bitartez ere da erakustea bide hori egunerokotik egiten dela, egunero egiten degula. Egunero proiektu batzutan oso txiki edo simple, aipatzeagatik, Maitena oraintxe ari da ematen tailerrak emakumeen etxean, bertan egiten dien feminismoko alduntze eskoletan, teknologiaren alduntzea ere izan da dien klabe bat. Hoi proiektu oso txikia da, berez? Bai, hor, eta dena beharretatik izan da, herrian beharrak pandemiaren garaian, konfinamendu garaian, aurkitu zidan emakume asko, ez egitela ez da bidei bat egiten. Eta utzi ditu beharrak oso agerian. Behar horiek baliatuz, egia esan guk kurtso batzuk ematen nahi geha, hor dituzte eskola feministako kurtsoetan, saiotako bat, modulo teknologiko bat.
Eta oso simpleak egia esan, harrituta gelditu naiz baita ere, ze behar simple dauden. Horretara baita ere, herriarentzako, eta egia esan gure meta ez da urtero klase horiek guk ematea, baizik eta guk gaur alduntuko ditugun emakume horiek urren urtean beraiek izatea behaiei, ez? Bestei alduntze prozesu hori eramaten dutenak, ez? Eta proiektu txiki bada, baina, nik uste oso... Baina, aigea ikusten ere, proiektu handiak egiteko gaitasuna edo ikuspegia badaukagula, ez? Eta momentu honetan adiez, korporazio handien hegemonia digital horretara bueltatuz, denek gerota gehiago ezagutzen ditugu, ez? Ahots asistenteak, ez? Mai baten gainean edo etxean nonbait edo lanean kokatzen dugun ahots asistentea, guk aginduak eman eta ark funtzioak egiten dituena, ez? Amazonen, nola Amazonena? Alexia eta edo... Alexia ikastolako tresna, beste monstruo bat. Amazonek eta Googleek ematen du bakarrekin ditzaketela horrelako gauzak, ez? Eta, adiez, ze aukera emango ditu Amazonek eta Googleek gure bizitza olako gaioen bitartez, adiez, euskeraz egitekoa. Oso gutxi, segurazki. Zen ez da bere merkatu logika batean sartuko, edo momentu batean espezializaziotik bai, baina beraiek erabakitzen dutenean. Eta ez hori bakarrik, hizkuntza aldetikan, baizik eta zure bilaketa guztiak lehen esan bezala korporazio handietan gelditzen dira. Eta ja badakite, zer eskatzen duzun, zer nahi duzun, eta hori da, hori gelditzen da dana gordeta, ez? Baina bai, proiektu hori... Bai, orduan horregatik gure asmoa zein da, hemen errenteriatik, gaiu digital bat, ahots asistente bat egitea, ez dakit izen zehatza nola... Maike. Izena ahots asistentea nola da euskeraz? Morroi, bere izena pixka. Ahots esklabu hori, da, azkenean, gailu horiek ere euskeraz funtzionatuko dutena, baina teknologia libretan oinarrituta egongo dienak, hemen errenteriatik egitea, ez errenterian bakarrik. Euskal Herrian saretutako ezagutza eta ezagutza komun hori, nolabait, teknologia komun horietara eramateko bide horretan, eta hori proiektu handi bada, baina hori hemendik egiten saiatuko gea, eta gaitasuna badaukagu horretarako. Kontua da, gaitasun hori antolatu, eta etorkizuneko ikuspegi batean jartzea. Orduan, ni behintzat bukatzeko, maiten azuk ere zerbait esan, baina hori netzako klabea dela, ikusi egun bezala, teknologia gure herriaren historian eduki du eragin asko, bai teknologia gogorrek, egon denean aldaketa teknologiko bat, iritsi denean teknologia bat, ekonomia aldatu duna edo aukera ekonomiko berriak eman dituna edo teknologia bat ere, kasu askotan gure bizitzak okerragora eraman dituna, igual industrializazioaren lehenengo fase batean ere, industrializazioaz beti progresoaren ikuspegitik hitz egiten da, baina industrializazioak lehen termino batean pertsonen eta langileen bizitzak okerragora eraman ditu, ez bizigarriago egin ditu. Gaur egun ere berdina gertatu daiteke. Teknologia digitalak izan daitezke gure bizitzak hobetzeko edo gure bizitza dependenteago egiteko. Gure erabakia izan behar du, gure herrietatik ze bide hartu nahi dugun eta horretarako pauso hori ematea. Bai, dik esan, adibidez, Lourdesek komentatu duna, horretan nola kondizionatzen zuen, udalak bertako langileak izatea, eta hori oso nola komunitatea nola indartzen zuen, eta baita ere Miguel Angelek esaten zuen nola krisi garaian janaria eta falta zanean nola eskatzen ziren herriko biltegietan ustea janaria, eta nik uste oso individualista gaudela, oraintxe bertan, eta nik uste individualtasun hortatikan berriro kolektibotikan egin behar degula eta teknologian baita ere, eta berriro bueltatu Baurereta edo Oarsoaldea izan den hori ez nola ikusi duen beharrez, herriaren beharraiek eta idana gu hori aukera hori hartu hartzea eta hori berak esan duna zer nahi dugun ez, guk aukeratu dezagun zer nahi dugun menpeko izan edo benetan hartu eta onura kolektibo bat ekarri ez.